Fake newsen albistroatsuak gero eta gehiago zabaltzen dira sare sozialen bidez. Gazte askok internetetik jasotzen dute informazioa egunero, baina askotan zaila da egia eta gezurra bereiztea. Erreportaje honetan, desinformazioaren arriskuak eta aurre egiteko neurriak aztertuko ditu. Sare sozialek informazioa azkar zabaltzeko aukera ematen dute, baina baita fake newsak hedatzeko ere. Eduki ikusgarriek erabiltzaileen arreta lortzen dute eta askotan informazioa egiaztatu gabe partekatzen da. Gehien bat eragin egiten da biez, azkenean egiten dutxue gaztei edo sinetzi gauza batzuk benetan errealak ez dienak eta benetan azkenean ingo da biela zuk sinestea gauza bat gertatu ez dana edo beldur bat eragingo dizu benetan ez dizuna eragin behar ez danako benetakoa. Gazte askok sare sozialen bidez jasotzen dute informazioa egunero. Horregatik gero eta garrantzitsuagoa da edukien egiazkotasuna konstatatzea partekatu aurretik. Interneten ikusten dute informazio benetakoa edo faltsua dan, gehien bat inkoherentzia asko ikusten baditut, edo eta gauza asko faltsuak direla edo benetan ez tozela konfiantza emoten benetakoak izango direla, eta horrek gehien bat bilatzen dodaz, baina askotan nik irakurtzen dudan informazioa edo albisteak dire telebistaren bitartez edo Googleen bilatuta, baina bakarrik benetan inportan baiazte eta benetan ikusten badut niri afekta baldoztela bilatu egiten dut, baina bestela fidatu egiten gehienetan fidatu egiten az, ez dut uste gezurrak izango doztienik edo ez dut uste benetan faltsuak izango direnek, baina horrek ez dut nahi esan askok eta askok faltsuak ez direnik. Adituek diote pentsamendu kritikoa eta informazioa egiaztatzea ezinbestekoak direla desinformazioari aurre egiteko, fake newsen aurrean herritarrek arduraz jokatu behar dute.